Ongietorriak Buktegiren elkarrizkateara, literatur elkarrizketa kronologikoetara. Gaurkoan, katea ixtea tokatzen zaigu. Emanaldi honetan, idazle gazteenak, Pero Iparragirrek, idazle esango dugu veteranoenari elkarrizketa egingo dio Arantxa Urreta Bizkaiari. Eskerrik asko gurekin egon izanagatik, ondo izan. Gozatu beste behin. Bueno, Arantxa Urreta Bizkaia, kaixo. Kaixo. Bueno, lehenek eta behin hasteko eta elkarrizkateari segida emateko, Beñat Sarasolak zeuretzat egindako galdera egingo dizut. Zergatik Pampos liburua azken aldian berrirakurri duzu? Ez. Nik ez dut sekula berrirakurtzen egindakoa ez bada, ala beharrez, itzulpen bat egiten ari diralako edo olako zerbait. Ez zait bate eroso egiten ze, liburura idatzi zuen ni nintzen ura. Baina nintzen ura ez naiz guztiz naizen hau eta irakurtzen du naizen honek. Alde horrek deseroso sentiarazten dau. Bai, ja 40 urte badira Zergatik Pampos idatzi zenuela eta elkarrizketarekin jarraitzeko lehen galdera horretatik. Jarraitzen du ala ere referentziazko liburua izaten edo izaten liburu, bueno, ezakit oraindik garrantzia duena edo oraindik izena duena edo. Bere garaian harrera ona izan zuen, bai kritikaren aldetik, uste dut, ezakit bere garaian kritika askorik jaso zuen. Baina, bueno, bere garaian izan zuen eta gaur egun ere estimo handitan hartzen da liburu hori iruditzen zait behintzat. Eta nola bizi duzu orduan zeuk gaur egun arrakasta hori ez? Esan duzu ere ordutik ona zuere aldatu zarela eta liburu horrekiko orduan liburu horren arrakasta edo nola bizi duzu? Momentuan arrakasta edo sona edo gero etorri zaio. Egizu kontu guain dela 40 urte ez genuela orain daukagun literatur mundua. Ez genitun edabide berak, ez genitun kritiko berak, ez genuen unibertsitate sistema bera. Orduan, ni momentuan gerora irakurri dut hainbat kritika, gutxi atera ziren, eta ni momentuan enitzen horretaz jabetu. Egile esan, gero gainera nola egile eskubiderik etzegon, liburu horrek etzitun jaso, gero jabetu naiz garrantziaz, inoiz eskola batera jun, orain ez naiz juten, baina den juten itzan. Eta esaten nien gazteei, gaztetxoei, esaten nien liburu hau idatzi zanean zuek ez zinaten jaio. Eta horrek usten zituen beti funtzionatzen zuen. Ez, hori geroko kontua da, momentuan ez. Idaztearen inguruan eta kontu batzuk esan zenituen Anaurkizak barkatu. 2006an argitaratutako elkarrizketa liburuan, 8 idazle, 8 unibertso liburuan. Eta bertan esaten zenuen idaztea, bueno, ez dakit hitzez hitz, baina badela bokaziozko ofizio bat zeuretzat. Badela zerbait, ofiziozko zerbait dela, ez dela graziaz datorren zerbait. Bai. Bokazioa ez dakit, baina ofizioa bai. Neri noizean behin, lehengunean ere bai, elkarrizketa batean esaten didate, zuek artistak eta zenion barkatu nien naiz artista. Nik gehienez jotare artisaua naiz. Ez daukat artistaren izaera eta badakit zer esaten dudan, ze hurbilean badut artista bada, baina gehiago ni naiz artista. Idaztea ofizio bat da. Hori ikasi nuenik denborarekin. Gaztetan, pentsatzen nuen hori zela grazi bat, eta gero ikasi dut, ez ofizio bat dela, eta hori da niretzat jardunean ikasten den zerbait. Hala ere, hasieratik bat zenuen asmo edo gogo hori ez, idazle izatekoa? Bai, ez dakit nondikan gaztetxoaren fantasia bat izango zen. Neri beti gustatu izan zait asko irakurtzea, gehiegi gure amaren esanetan. Eta, ez dakit nunbait pentsatzen nuen, niri hainbeste gustatzen zitzaidan hori, nik ere egin nezakela. Gainera, gaztetxotan gauza batzuk irakurtzea dituzu, gero pixkanaka zoaz beste gauza batzutara. Baina bai gaztetxotan eta bai beranduxeago irakurritako liburu asko emakumeak eginak ziren. Niri ez zitzaidan gauza arraro bat iruditzen.
Ez nuen pentsatzen, ez neukan euskal literaturaren nahiko ezaguera jakiteko bakarra izango nitzala. Nik irakurtzen ditun emakume askok idatzitako liburuak, eta iruditzen zitzaidan normala zala. Claro. Hor, euskal literatura modernoa edo ez dakit esan daiteke hor hastapenetan hor egon zinen, ez? Hastapenen parte izan zinen, baina aipatu duan elkarrizketa liburu horretan esaten duzu puntu eta aparte bat bezala agertzen jartzen zaitu zela testu liburuetan eta adibidez, ez? Belaunaldi horri dagokionez. Eta hor, ez dakit galdetu nahi nizuk edo gaur egun ikusten den publikoki behintzat edo orduan argitaratu zuena eta emakume bakarra izan zinela, baina lurren aurreko bilera horietan eta hor beste emakumerik bat zegoen edo inguruan... Hor lurren nintzen emakume bakarra. Ez bazan, hasieran ez, hasieran guk egiten genitun guztiak. Guk biltzen genitun liburuak, guk jartzen genuen zigilua, guk eramaten genuen postara. Gero, neska bat etorri zen bulego lanak egitera. Gainerakoak frogak zuzendut horiek guk egiten genitun. Baina neska hura zen, liburuak postara eramaten zituna, orduan etzan liburu dendetan apena saltzen. Dana arpide dunen bitartez egiten zen. Baina hor, ez ninduten sentiarazi berezian eskan itzalako, edo nien itzan horretaz jabetu. Ez, gauza bakarra da, ni orduan jabetzen itzan, Aristik adibidez, zeukala jarrera maitakorra bai, baina pitxin bat paternalista nerekiko. Ni jabetzen itzan orduan, eta ez zitzaidan ajola. Gero, gertatu zait, aitakeria hori erakusten didala, ni baino 40 urte gazteagoa dan gizonak. Aristiri, ez dakit, ez zitzaidan ajola, gustatu eta guzti egiten zitzaidan. Mila 1957ko uztailaren lehenengoan jaio zen Arantxa Urretabizkaia Bejarano Loiolako Txuminenea etxean. 3 urte zituenean Donostiako Egia auzora joan zen bizitzera. Idazkari lanetan trebatuta 16 urte zituela hasi zen Arantxa lanean eta aldi berean bere kontura egin zituen batxilergoa baita geografia eta historia karrera. 60. hamarkadan Argia taldean eta Lur argitaletxean jardun zuen. 1977 geroztik ibilbide oparoa egin du kazetaritzan. Egin egunkariko kidea izan zen eta prentsa idatzian baita ere El Diario Baskon eta Deian jardun du. EITB taldean, irratian kolaboratzaile eta pantaila txikian ere ikusi dugu eta ikusten dugu tarteka Arantxa Urretabizkaia. Euskal Telebistako lankide ohia izan da. Gaurkotasunarekin eta entretenimenduarekin lotutako hainbat saioetan lan egin du. Gogoratu, 80. hamarkadan Gaztetandik saioa aurkeztu zuen besteak beste. Kameraren beste aldea ere ondo ezagutzen du. Gidoigile gisa aritu izan da 1983an Albaniaren konkista idatzi zuen eta handik 4 urtera Lauasetaren gidoia. Literaturan zergatik Panpos da seguruenik bere eleberririk ezagunena. Lehena izan zen eta geroztik ipuin bildumak idatzi ditu. Aspaldian espero zaitu dalako, ez nago sekula bakarrik, eta 2 eleberri, Saturno eta Aldatuko da nire bizitza. Kritikak laudatu ditu bere lanak eta saritu ere. San Pedro Bezperan ondokoak poesia liburuagatik 1971an Gipuzkoako saria irabazi zuen. 10 urte ondoren, 1981an Ignazio Aldekoa ipuin sariketan garaia izan zen, baina ez egunero ipuinarekin. Urtebete beranduago, 1982an Irun Hiria saria irabazi zuen Maitasun Magalean poesia liburuagatik. Urte bertsuan, liburu berdinak, Espainiako kritika saria euskarazko poesiari emandako sari hori irabazi zuen. Eta mila batean, eta iaz, Euskadi saria euskarazko saiakerari. Bidean ikasia liburuagatik. Euskaltzaindiako kidea da, Urretabizkaia. Euskaltzain urgazle izendatua 1973ko apirilaren 28an eta Ohorezko 2018ko apirilaren 27an. Azken aldian emakume idazle gazte gehiago argitaratzen dela dirudi edo behintzat dela esaten da. Bai ez? Zenbakietan eta imaginatzen dut izango dela. Eta batzuetan esaten da ez, emakumeen arrakasta, ez dakit, zerbait azkenean iritsi dela esaten dute batzuek, beste batzuek errezeloz ikusten dute. Nola ikusten duzu kontu hori edo zer esan zenuke? Uste dut orain
laurdena edo gerala emakumeak. Oraindikan erditik urruti. Gero ere bai gehienak gazteak dira eta ikusteko dago noiz arte jarraituko duten idazten. Ze idazteak ez dizu bizitzeko dirua ematen, eta orduan bizitzan hori txertatzeko ez da erresa. Gero, gertatzen da, gizon gehienei, gizonek idatzitako liburua gustatzen zaizkiela. Eta emakumeek idatzitakoak errazelo pixka batez begiratzen dituztela. Norbaitek esan zuen da ez dut gogoan nor, baina esaldia borobila da eta botako dut, gizonak literaturan dituzue gusto homosexualak. Gustatzen zaizkizue gizonak egindako gauzak. Emakumeok ditugu gusto bisexualak. Gustatzen zaizkigu bai gizonek idatzitakoak, bai emakumeek idatzitakoak. Ez dakit, nik momentu honetan gauza desberdina pentsatu ditut urteen arabera eta espero dut, ez dakit, datorren urtean ere zerbait desberdin pentsatuko duela, baina momentu honetan pentsatzen dut gehiago igertzen dela idazle baten ideologia, generoa baino. Baina gizon askorentzat guk emakumeok egiten dugun literatura da literatura hormonatua. Hormona batzuk daude hor barruan. Zuenak, zuen hormonak ez daude, nunbait. Zuena da neutroa eta gurea da berezia. Eta nik hori onartuko nuke, gure literatura hormonatua dela, baldin eta gizonak onartuko balute beraien literatura ere hormonatua dela. Eta gero gainera bisatu behar dizut hormona horiek ez daudela nire gorputzean azken 20 urteotan, baina gizonak ikusten dituzte horretik. Bai, hor, agian bada, ez da inbeste testua bera, baizik eta testuari lotzen zion idazlearekiko, ez? Gizonarekiko edo emakumearekiko, ez? Testuan bertan ez dago zertan agian. Hala da, nik ikasi dut hori asko, epaimai lanetan nabilenean, zuk daukazu ipuin bat edo eleberri bat, eta ez dator egilearen izena. Eta baldintza horietan, aseguratzen dizut oso zaila dela asmatzea zeinek egin du. Izena azalean baldin badator, dana egina dago, eta hor aurre iritzi guztiak azaleratzen dira. Bueno, pixka bat aurrera eginez, idazle gazteen obra edo gaur egun argitaratzen dena gazteena irakurtzen duzu? Bai, batez ere emakumeena egia esan hor jakin min gehiago daukadalako. Eta ere bai, kutxun edo ditudan idazle gizonena ere bai, baina asko argitaratzen da nire irakurketa ahalmenerako. Batez ere, euskaraz idazten dana bakarrik irakurtzea badalako muga bat, eta nire irakurle ahalmena mugatua da, baina bai jarraitzen ditut. Eta iruditzen zaizu, gaur egun argitaratzen duten idazle gazteek aurreko belaunaldietako lanak irakurtzen dituztela, transmisio bat badagoela edo... Ez zait iruditzen, eta ez didate hori adierazten beraiek ere. Frogatzen dana da, emakume guztiok ez gerala berdinak, hori da frogatzen dana. Dala gehiegizko abstrakzioa. Itxeitea emakumeen literaturaz, dana berdina bagina bezala. Hori ikusten da gaur euskal literaturan lehen, etzan hainbeste ikusten gutxiago ginalako. Bai, hor, aipatu duan, bi aldiz aipatu duan liburu horretan esaten zenuen, ez? Galdetzen zizun Ana Urkizak ea emakumezkoek egiten zuten literaturak zer ekartzen zion literaturari eta esaten zenuen masa kritiko aski ez egoela orduan. Gaur egun iruditzen zaizu badagoela, gehiago? Bai, gehiago dago. Bai, eta horri ikusten da oso ondo, gauza bat dala Karmele Jaio eta beste bat Danele Sarriugarte, eta gauza bat dala Eider Rodríguez eta beste bat Laura Mintegi. Hor argi ikusten da zer desberdintasun dagoen gure artean. Hor, 1989 eta 2000 urteen artean Euskal Emakumezko idazleen lantaldeak bilera batzuk egin zituen, ez? Hori elkarrizketa batzuetan eta esan duzu. Eta lantalde horrek jarraipenik izan du edo horrekin lotzen duzu zerbait gaur egun? Ez du jarraipenik izan. Antolatu genituen Maite González Esnalek eta biok.
eta uste dut 3 bilera egin ziala, ni bitan egon nintzen, baina 3 uste dut egin ziala. Eta gero urtu egin zen, desegin egin zen, da beste inork ez du horrelako aleginik egin. Egingo balauten jongo nitzake, baina ez ditut nik antolatuko, beste norbaitek antolatu beharko ditut. Bai, hala ere, badirudit taldetxo batzuk eta sortzen dira literaturan, ez? Ez da agian zuk zeuk aipatua kapila eta komandoak sortzen zirela, ez? Euskal literaturan, eta ez dakit. Nola ikusten duzun gaur egun, agian gehiago sakabanatu da? Kontatzen didatenez, oraindik kapilatxoak badaude. Baina ez dakit noraino informazio hori sinistekoa da. Ni lur ezkerostik ez nahi inungo kapilatxotan egon, eta oso harreman gutxi daukat idazleekin, orduan ez dut mundu hori ezagutzen. Baina kontatzen didatenez, oraindik badaude, eta askotan, hainbat argitaletxeen inguruan antolatzen dira. Ez omen dira, nahasten argitaletxe batekoak eta bestekoak edo gutxi. Hori kontatu didate, baina ez dakit egila den. Orduan, gutxi gara bera, azken urteotan euskal literaturak izan duen bilakaera edo nola ikusten duzu? Esan duzu, idazleekin eta agian harreman gutxi, baina nola ikusten duzu zen bilakaera hori? Nik uste dut, momentu honetan gure literatura dagoela 5 mendetan egondan egoerariko berenean. Zaigu gertatu, hain gertatzen zaiguna 500 urtetan. 500 da piko urtetan hartzen badugu Etxepareren liburua abia puntu. Besteak beste, joan dan mendearen bukaera arte, euskaraz idatzitako liburuak ez ziren itzultzen. Hori garrantzitsua da. Guretzat ziren eta beste inork ez zuen interesik horretan. Orain dela gutxi lan bat egiteko datu batzuk bildu nituen, eta 21. mende honetan, itzuli dira 200 zerbait liburu 24 hizkuntzetara. Hori mirari bat da. Eta horrek niretzat adierazten du ze egoeretan gaude. Honezkero, gu gera ia normalak, gure ingurukoekin konparatuta, gu gera normalak baina txikiak, gu gera monsaiak, baina zugaitz ederrak, olako pago bat, 5 metrotako pago bat bezain ederra izan diteken bezala. Gaude, ez dut esango urrezko aroan, ze urrezko eta gero uste dut ez datorrela ezer. Orduan, tira, baina bai. Hor, iruditzen zait, eta zuek hasieran eta aipatzen duzu ere, ez? Euskara Batuan alfabetatu behar izan zinetela, eta justu ere hasiera horretan, ez? Normalen bezala. Eta horrekiko hizkuntzaren normalkuntzarekiko edo nola ikusten duzu, ez? Literatur hizkuntzan zerbait aldatu dela iruditzen zaizu edo? Bai, malgutu eginda, baina hartzen badituzu ez azken 10 urteak, baizik eta oin da mende erdila ez, 78tik ona. Malgutu eginda batua horren araua. Aberastu eginda eta malgutu eginda. Baina nik momentu hartan, Ibon Sarasolak eta Gabriel Arestik eta batez ere bi horiek markatutako bideari jarraitu nion nik. Nien hitzan liderra momentu horretan, ez da gutxiagorik ere. Baina ulertu nuen, eta baina esan beharra daukat, arrazoi zutela. Zutela genuela, ni haien atzetik nindoan neurrian. Baina hori gabe ez legoke literaturarik. Ez legoke edabiderik, ez legoke Euskal Unibertsitaterik, ez legoke ezer. Orduan historiak arrazoi eman die. Eta kendu die kontra egin zuen. Egongelako aulkietan, edo lurrean biribilean eserita geundela, atera zuen horbaitek manta handi bat, fardel moduan bildua. Eskopetak ziren.
Ordurako, heltzen zitzaigun kaletik Arma plazarantz zihoazen konpainien soinua. Errepikatu genituen azken instrukzioak, azterketarik latzena prestatzen ari denaren modura. Jantzi genituen kapeluak, ez eztabaidarik gabe. Aita bakoitzak, anaia bakoitzak, estilo berezia zuen. Bakoitzarentzat kanonikoa zena. Haiene, zenbat kanon. Gehienek, etzeramaten belarritakorik. Kontatu zigutelako Irunen, bati baino gehiagori, handik tira eginez zartatu ziotela belarriaren muturra. Esan nien, ni ezin nintzela kalera belarritakorik gabe irten, baina nireek ez zutela arriskurik, klipekoak zirelako. Aspaldikoa dut belarritakoekiko zaletasuna, eta harretandiz aukeratu nituen galduz gero pena gutxiago emango zidatenak. Zutik jarri eta transitoan hilara osatzen hasi ginenean, idoia gelditu zen eserita, ezpainak gorriz margotzen, esku batean ispilu txikia, bestean margoa. Norbatek, protesta egin zuenean, galdetu zuen bekatu ote zen Espainak pintatzea. Kapeluaren koloreko Espainak lortu zituenean, jarri zen hilaran. Ez genuen orduan gogoan, 1905ean, Estatu Batuetako feministen lehen manifestaldietako batean, emakume guztiek Espainak ezin gorriago pintatu zituztela protesta gisa. Goiko pisua zen gure gordelekua, etxe hartako azkena. Halako batean, bihotza estarreraino heldu zitzaidanean, norbaitek abisatu zigun kalera irteteko momentua zela. Eskailerara heltzen zen txilibitoen musika, danborren taupada. Abiatu ginen, hilara, eskaileretan behera eta lehen pisuko etxe batetik hasitzaigun emakume bat irainka. Musikara bildu nuen arreta. Heldu nintzen sotora, hartu nuen arnaza sakon eta eman nuen espaloirako pausua. Sumatu nuen kalearen azal gogorra, eta dozena erdi pauso eman baino lehen, zurrunbilo batek bereganatu ninduen. Ez nituen oinak lurrean, ez da kapelua buruan ere. Korputza, eskopetatik zintzilik nuela sumatu nuen. Biharamunean, egunkari batean argitaratu zen argazkian, ondo asko ikusten zen, ez nuela gertatzen ari zena ulertzen. Izildua zen musika, eta garrasiek hartu zuten haren lekua. Gero jakin genuen, handik metro gutxira, Elizaren atarian zeuden agintari eta apaizek ez zutela zirkinik egin gertatutakoa ikusterakoan. Ez zirela jendea baretzen ahal egin du, gizon emakumeak izan beharrean harrizko estatuak balira bezala. Ez dakit nola itzuli nintzen berriz sotora, norbaitek bultzatuta, seguru aski. Enuen segundo horietan kolperik sumatu, baina oherakoan ubeldurak ikusi nituen, zangoetan, besoetan. Bueno, lanbidez edo ogibidez kazetaria izan zara, edo, bueno, zara, naiz. Urte luzean, eta, bueno, ez dakit, hori, argiaren sorreran, lurren sorreran, eta, bueno, hainbat edabideetan ibiliztala, eginen, Diario Vasco, Deian, ez? Hor, eta, bueno, zugan nolako eragina izan du kazetari izate horrek, ez dakit, zure bizitzan? Ez dut nik nire buru asko aztertzen. Batzutan esaten didate, ez duzu zure burua ezagutzen da, beti esaten da, nire burua ezagutzen denbora galdu behar dut, hainbeste gauza interesgarri daudela kanpoan ezagutzeko. Baina idazlearen eta kazetariaren begirada desberdinak dira. Kazetari batek konta dezake bakarrik jendeak zer esaten duen da zer egiten duen. Hortik ezin du atera. Baldin eta norbaitek ahoskatzen ez badu sentitzen duena. Baina orduan ere gaude esaten duenaren esparruan. Aldiz, literaturak uzten dizu kontatzen esan eta egin bitartean pertsona batek zer sentitzen edo pentsatzen duen. Begirada bat da kanpora begiratzea eta gertatzen dana kontatzea, beste begirada da barrura begiratzea eta barruan bakarrik dagona kontatzea. Eragina izatekotan, agian, nik laburrerako joera daukat, beti laburra. Eta gertatzen zaitu atzo bertan bilera batean, esaten digute, bakoitzak idatzi behar ditu epaimai bat zen. Idatzi behar ditu 1000 karaktere. Nik idatzen ditun 900 da ez dakizen bat. Batek 2800, bestiak 2200, baina esan digute 1000 karaktere, 1000 karaktere dira 1000 karaktere.
nik laburrerako joera daukat. Ez dakit hori ote dan kazetaritzaren eragina. Hala ez, baina niretzat bi mundu desberdin dira. Eta, ahal izango banu, eta ez da, ezinezkoa da, ez nuke ez batez bestea baztertuko, niri bila guztan zaizkit. Kazetaritza, literatura eta zinemagintzarekin ere lotura... Bai, zinemagintzarekin oso gutxi. Egin nuen saio bat, zitzaidan gustatu, eta nik izan dut, nik eta nire belaunaldikoek izan dugu suerte bat, zuek gazteak ez daukazuena. Gu gazteak ginen sasoiean, euskalduna bazinen, pitin bat ilustratua bazinen. Zer esanik ez alfabetatua, horrek ematen zizun aukera denetikan egiteko. Izan zintezken irakaslea, aktorea, kazetaria, nahi zenuna. Hori desagertu da, zuek orain ez daukazue suerte hori. Zinea izan nuen aukera bat, baina gero erabak egin nuen nahiago nuela literatura zinea baina. Hala ere, zinemaren eta literaturaren arteko ez dakit, irakurri gizualako ere elkarrizketetan, ez? Nola elkarrizketa esanak, zinemak edo ikusentzunezkoak kendu dizkion literaturari. Hori oraindik horrela ikusten duzu? Bai, oraindik ere interesatua nago nola kontatu ditekeen elkarrizketarik gabe. Nola kontatu elkarrizketak modu ez zuzenean. Komentatu nion noen dela urte batzuk Ramos Eizar Bitoriari bere azken urteetako lanetik hori da gehien interesatzen zaidana. Nola kontatzen dituen elkarrizketak apenas elkarrizketarik gabe. Eta berak esan zian horrek zuela zerikusia ere bai, horrekin saiesten zuela elkarrizketa batzuen naturaltasunik eza. Erdaldun da euskaldun baten arteko elkarrizketak orduan gaztelera sartu behar duzu, eta berak hortik ere jotzen zuen, nik kezka hori ez daukat. Baina oraindik ere ahalegintzen naiz horretan. Liburu saltzaile batek esan zian oso sistema txarra zala, irakurle askok egiten du liburuarekin nola, eta marratxoak ikusten ez baditu ez du erosten. Esan zenuen gutxiengon batentzako lan egiten duen gutxiengoa dela, ez? Taldea, gutxiengo hori. Hala da. Bai. Bukatzen joateko, azken urteetako lanetan fikzio... ez dakit, fikzio... Besteak ere fikzioa, fikziotik ere badute, ez? Baina erabateko fikziotik esan dezagun nola ditu lertzeko gurrundu eta beste bide bat hartu duzu, ez? Azken erakusgarria bidean ikasia liburua. Hor, ez dakit. Orain eskuartean daukadana fikzioa da. Ez daukat bestean jarraitzeko asmorik. Hor, sortatu dira bi gauza, bi salbuespen niretzat. Bat, Irumariak egiten ari nintzanean hiltzan gure ama. Eta berehala sentitu nuen amari buruz zerbait kontatzeko gogoa. Eta kuaderno bat erosi eta jarri nuen amari buruz kontatu nahi dudana. Ze orduan hasieratik arginekin gauza batzuk ez nituela kontatu nahi, eta ez nituela kontatuko. Behartu nuen nire burua Irumariak bukatzera eta geroztik idatzi nuen hori. Bidean ikasia da 20 urtetan nire barruan egondan liburu bat eta nire buruari zorniona. Ez nuen mundu honetatik alde egin nahi liburu hori atera gabe. Baina bukatu da oraingoz, gerora zer egingo dudan. Baina hor ditut nik erreparo ideologikoak. Iraganeko gauzak kontatzea da zarroi suposatzen zaigun jarrera. Zaharrok pasa behar dugu bizitza atzera begira eta gaztetan gertatutakoari bueltak eta bueltak ematen. Nik ez dut hola bizi nahi. Eta egin dezaket liburu bat hola eta ez horrela bizi. Baina txuribeltzeko argazkiak egiteko erreparo hori izan nuen. Halare egin nuen. Bidean ikasiarekin ez, atikan hori da egin nahi nuena. Ez da hortara dedikatuko naizela etorkizunean, ez.
bai, agian gauza batzu kontatzeko beharrezko zen Bai. jotzea. Bueno, azken aurreko galdera edo ez dakit balantze bat egin ba ezakezu orain arteko zure ibilbideaz edo nola balantze bat, ez dakit. Esan duzu gainera gutxi erreparatzen diozula zure buruari edo ez, gutxi. Orduan ez dakit, nola etorkizunera begira edo, bueno, esan duzu novela bat idazten ari zarela, bueno, fikziozko lan bat idazten ari zarela. Zer erronka ikusten dituzu edo nola ikusten duzu zure burua? Adin honetan, oantxe 71 urte ditut. Badakit ez dagoela urruti nire azken liburua. Ez dakit sekula, orain hasi berri daukadan hau izango dan edo hurrengo bat egongo dan. Ez dakit, gauza naizen bitartean idatziko dut. Etzait iruditzen, etzait gustatzen nire adineko jende gehienak bizitzeko daukan proiektu bakarra da irautea. Iraun. Zer helburu duzu bizitzan? Iraun. Niretzat irautea ez da nahiko bizitza orekatu xamar bat daukadala. Zer erronkak? Nik pentsatu nahi dut nire laniko berena etortzeko dagoela. Hala izan da dira. Ondo. Bukatzeko Itxaro Bordarin galdera bat egiteko eskatu behar dizut, eta galdera gutxi gora bera, ez dakit, bazterretik, baina bai iparraldetik eta berak ze identitaterekin idazten duen ez, ea bazterrean kokatzen den bera edo erdialdean eta ea gusturago edo nola ikusten duen bere burua batean ala bestean, eta era berean askatasuna ematen dion bazterrean sentitzen bada bera erdialdea hitz egiteko edo alderantziz edo sentitzen duen noraiteko distantzia horrek askatasuna ematen duen. Konforme, egingo diot galdera. Mila esker. Ikusi berri duzue, Pero Iparragirrek Arantxa Urreta Bizkaiari egin dion elkarrizketa mamitsua. Honezkero, elkarrizkatea amaitu dugu, belaunaldien arteko solasaldi honi amaiera emango diogu, baina badakizue saio guztiak ikusi ahal dituzuela booktegi.eus webgunean. Elkarrizkatearen lehen denboraldia bukatu da, baina seguru bigarren denboraldi batean elkar ikusiko dugu. Laster arte.